Kaixo, Iker Lauroba naiz, Lauroba taldeko abeslaria, eta ostegunean Donostin San Jeronimo kalean egongo naiz, Irutsuloren aldeko kontzertu bat ematen, udal liburutegiko ekitaldi aretoan izango gara, Itxaso Gutierrez eta biok. Orain diskoa grabatzen ari naiz, bakarkako diska bat, Iker Lauroba bezala, naiz eta musikari gehiago parte hartu diskoan, baina diskoa udazken aldera kaleratuko dut eta diskorren aurkezpen moduko bat egingo dut. Esan behar dut ere, disko hori Arkaizkanorekin elkarlanean egin dudala, eta abestuko ditudan hitzak bereak dira. Gero igual Laurobaren abesti bat joko dut ere bai, baten bat, edo pixkat repertorioa osatzeko edo betetzeko, baina bereziki Arkaizkanok egindako letrak musikatuko ditut. Musikari dagokionez, ni akustikarekin ibiliko naiz, Maria Bustosek lagunduko dit txeloarekin, Eneko Sierrak abesti pare bat oiru joko ditu nerekin saxoarekin, Leire Berasaluze, Lain taldeko abeslariak ere 3 abesti abestuko ditu nirekin, eta zalantzan dago Fariba Sheikhanek halko duen abestiren bat egin nirekin. Eta kontzertu nik uste berezia izango dela, polita, intimoa, lekuak lekua proposada hortarako. Itxaso ez zuzenean ikusi hola akustikoan, baina seguro bikaina izango dela bere kontzertua. Gure ere bai espero alde hortatik intimoa eta polita izatea, eta zerbait, behintzat, holako kontzertu gutxi ematen dira ez? Behintzat, intimotasun hortan, eta gainera ekitaldiak merezi du ez? Irutsuloko hitzarren aldeko izango dela, badakigu denon laguntza behar dutela, eta azaldu zaitezte eta eskertuko ez guk bezala.